Egunon guztioi, mia bridatzen ari naiz arratsalde honez esateko. Kostako zaiku gure ordutegi berri hontara oitzea. Bai, ordu aldaketarekin gatoz. Badakizue, laugarren kafea hartuta iristen ginela bigarren kafea irratsaiora. Beraz, dagokion ordua emango diogu saioari. Hemendik aurrera, goizeko 10:00-tik 12:00 ariko gara. Espero dugu gure ohiko entzulei eragozpenik ez sortzea, eta ongi etorriak izan daitezela, goizetan irratia entzuteko joera dutenak. Gu oso pozik gaude. Bozinako laguna, iritsi da eguna, biok elkar ikusiko duguna. Antzoa meziena, beteko dira dena, haizean bat gure kantu ozena. Beraz, gure izenari ohore eginez, eguneko bigarren kafea edaten ari gara. Orain bai, lehenengo kafea esnatzeko, bigarrena gozatzeko. Eta asko gustatuko dugu denboraldi honetan. Naiz eta hasierak beti izan ohi diren gogorrak. Ikasturteko lehen egunean bezein urdurik gabe. Horregatik gure emozioen terapeuta izango dugu gaur gurean. Dona Apeianiz Nieto aski ezagutzen dute gure entzulek. Edukandu la emozion proiektuko buruak gaurkoan zoriontasunaren trampaz hitz egingo digu. Eta gure Instagram kontuan horri buruzko galdera pare bat egin dizuegu. Zer da zuretzat zoriontasuna eta zer egiten duzu zoriontsu izateko? Oraindik gara izabiltzatek galderak erantzuteko. Donarekin partekatu ditugu Leister. Curiosidad, tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será? La felicidad, ¿cómo será? Ordutegi berria eta kolaboratzaile berriak gaur horietako bat. Josune Belez de Mendizabal izango dugu demoraldi honetan gurekin eta gaur izango da bere debuta. Egokitzapena hitz egingo omen digu lozorroan egoteaz. Atzoko bazuloetan ibili zen, txiribuelta eman nahi dio ez dakiz herri, beldurra ere badiogu, baina gaur ezagutuko duzu, Bai, nobedade askorekin gatoz, baina lasai, bigarren kafea ez da guztiz aldatuko. Egunero, kafeaz gain, efemerideekin emango diogu saioari hasiera. Beraz, gaurko egunean zer? Gauza gehiegi, iraiak 11 aukeratu dugu denboraldia martxan jartzeko. Esan nahi ez gainezka dagoen data. Baino lehen izan zen la moneda, bazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Iraiak 11.001, New York baino lehen izan zen la moneda, 17 urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Kaserna talde bizkaitarrak aipatzen duen bezala, New York baino lehen izan zen la moneda. Gaurko egunez 1973an Augusto Pinochetek zuzendutako armadak Txileko herrialdearen kontrola hartu eta Salvador Allendek bere buruaz beste egin zuen la monedan. Hori esan zuen autopsiak Fidel Castrok oparitutako arma batekin bere buruari tiro egin ziola. Baina 2008an Luis Rabanal Txileko mediku ospetsuak ikerketa zientifiko bat argitaratu zuen. Esanez, 1973ko autopsian zenbait inkoherentzia zeudela eta Allende militarrek hil zutela. Txosten horri esker, 2011an Mario Carroza epaile txiletarrak Allenderen gorpua lurpetik ateratzeko agindua eman zuen. Gertatutakoa behingoz argitzeko. Gorpuzkiak aztertzeaz Txileko lege zerbitzuko medikuko kideak eta zenbait atzerritarrek osatutako nazioarteko auzitegi mediku talde bat arduratu zen. Talde hartan zegoen Pako Etxeberria euskalduna. Por la Alameda, tú me empezaste a... Allendek bere buruaz beste egin zuela ondorioztatu zuten, baina oraindik forense askok kontrako esaten dute. En estos días y al pasar por delante de la moneda, tú tarareaste a Jara, me miraste así tan duro, tienes una... Eta kasernak aipatzen duen beste gertakaria, New York. Gaurko egunez, 2011an, hegazkin batek New Yorkeko World Trade Centereko ipar dorrearen aurka talkea egin zuen. Goizeko 9:00 laurden gutxi ziren. 9:00 eta 2an, World Trade Centereko hego dorrearen aurka talkea egin zuen beste hegazkin batek. Bertan zeuden telebista kamerek gertakaria zuzenean grabatu zutelako 2000tik gora hildako eragin zituelako, edo besterik gabe, Amerikako estatu batuetan gertatu zelako, mundua astindu zuen gertakariark. Eta ondorioa ezagutzen du. Afganistaneko inbasioa, Irakeko gerra. La zona cero sangra en las ruinas de Kabul. Una boca sin dientes sonríe bajo un burka.
La zona cero extiende sus manchas hacia el sur y no hay septiembre ni lamentos para esta tierra agujereada por el fuego. Baina ospatzeko arrazoiak ere ematen dizkigu irailaren 11ak. Gaurko egunez jaio zen Jacinto Sagarna ez izenez Gorbeiako artzaina. Euskal Artzain eta eguraldi iragarlea. Ekinozioko eta solstizio aurreko egunetan tenporak aztertu eta Gorbeia mendiaren hainbat puntu ezberdinetan temperaturak erregistratzen zituen, horri haize, hodei eta animaliei buruzko informazioa gehitzen zien, iragarpena egiteko. Bada, gaurko eguraldia ez da ospatzekoa. Ekaitza Euskal Herriko txoko askotan, Kazkabarra herriberan. Kazkabarra edo Inatazi, Arriabar, Babazuza, Txingor, Arri Erauntxi, Arraska, Izotzale, Txingar... Ara, iztegi bat irentsi dugu Jurik. Esango nuke. Usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Usaimenaren oroimina. Gauza esango dizuete, akaso Goiurik hiztegia irentsi du eta gure saio hontan bidelagun ditugunetako batzuk gaur goizean paiazoago saldu. Dez oso grazioso dabiltza WhatsAppetik gurekin sartzen gaur estreineko ze daukagun honetan. Hala ere, ez dakit, izan duzu, June, Goiurik akaso hiztegia irentsi duela Arluxet hiztegi enziklopedikoa izango da, ez da? Agian. Bai, hori da, gaurko egunez jaio zen Claudio Arluxet, baxenatar informatikaria, politikaria eta euskaltzalea, euskarazko informatikan aitzindaria. Begiratu duzuea Arluxet hiztegian biharamunaren sinonimorik agertzen den? Arraun lagunak eta urdaioa taldekoek beharko dituzte eta. Atzo Kontxako banderak askorako eman zuen eta agurretarako ere bai. Gaur Ondarroa Arraun elkarteko Inigo Larrinaga Ortigeirarekin ere hitz egingo dugu. Ahots bat entzuten da, indarra jaultzean, utzatu arrauna, utzatu zoa zaize alden, zurrila badabil, uraren azalean, baina nork ez daki, doala ondora. Eta esan bezala, Josune Belez de Mendizabalek bere sekzio aurkeztuko digu txiri huelta. Eta Dona Peianiz Nietok zoriontasunaren trampa hitz egingo digu. Eta Ailaket elkarteko Itxasne Maizek hitz egingo digu fiesta giroan dauden drogen eta horien arriskuen inguruan. Ba, has dadila bigarren kafea goiztiarra. Ongi etorri guztioi, piztu kafe makinak. Ba, astelena da, eta irailak 11 ditu gaur ongi etorri guztioi bigarren kafea. Zuekin, jaun-andreok, entzule agurgarri maiteok, June Romatet Ibarguren, egunon! Atxaldean, esan behar nik ere, bai, egunon. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia gaur goizeko 7 dagoeneko hemen irratian prest eta kafea hartzen ez, baina kafearekin itxurak erian zebilen emakumea. Goiuri Ezeiza Arandia, egunon! Gaur da! Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide, gaur gure stream jarronetan zenbagarren saioa den jarri ez dugunez, nik ez dakit zenbagarren saioa dugun. Bueno, Goiuri, badakizu. Badakigu behintzat, 500 baino gehiago direla. Askoz Ospatu gehiago. genuelako 500 kursalean, Ez. Nola kursalean, akuariumean, Inigo, ez esatizu? Nik ez dut esan, 600 gertu ibiharko dugu. 600 ere ospatu genuen. Bai, 700 gertu orduan. Tira, iraiak 11 ditu gaur goizeko 10 eta 4 dira, eta buruan daukagun azkeneko saioa 600 eta 17 bazen, gaur, bigarren kafeak 600 eta 18 ditu. Baina 617 ondoren egin genituen Bilbon
turra zela eta saio berezi batzuk. Entzule, bosgarren denboraldia ezten da gaur, Laister egingo ditugu kontuak eta zehaztuko du zenbagarrena den ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eskerrik asko Julen Goikoetxea Orbegoz hori, gaurkoa 621 omen da, beraz hemen adarra jotzeko bakarrik ez dabil. Aritu da, nere alkandorarekin, aritu da Goiuriren urpotoarekin, eta egun honen Julen, faltan botatze gaituzu, Eta hori ustaia guztia zurra egiten pasa genuela, baina ala eta guztiz ere faltan botatze gaituzu. Baina maitasun urruna, dena da lurruna, zu Espainietan. Gaua, zabala eta laua, argizpi bat da, gogo ez duri. Goian, hilaren argia, zaindari bakarra, gauean zuri. Egunon, hauegun ederra, urgia ari du, baina ederra plazetan, zutik kulturan, txaldoka dozen, ero batzukara. Goizeko 10:17 minutu bagabiltza egokitzen, bagabiltza lur hartzen, bagabiltza denboraldi berriari hasiera ematen, eta ordutegi berriarekin ere, gure amodio harreman hasi berri hontan gozatzen. Bai, izatez batzuk nahiko gautierra gara eta goizak sortu dizkigu, halako zalapartak, gaurko goizak bereziki astelena, kurtso hasiera, baina faltan botatzen genuen mikrofon hauetan zuekin aritzea, eta nik bereziki faltan bota ditut uda guztian zehar maite dutek. Ez zaizue gertatu bizipenen bat izan eta pentsatu, hau irratian kontatzeko, bigarren kafean maite dutetan kontatzeko, eta batean konturatu, ez daukazu maite dutik. Bueno, bai, maite dutak badituzu, baina ez duzu maite dut tarterik. Nire maite dut horrelako bat da, Momentuan konturatu nintzen maite dut baterako zela, eta buruan eukidet orain arte. Ze gogorra, Ondo gorde duzu? Bai. Zein da zure maite duta, June? Nire maite duta, ez dakit, talde batentzat edo berezi bihurtzen dien abesti horiek pasatzen da kuadrillarekin, beste talde askorekin, eta niri pasatzaitu da honetan izan dedala bidai bat dantza taldeakin, eta etorri ziren dantza taldeko bi, guztiz behartzea talde guztia abesti bat ikastea, dala Gabezin taldearen korapilloak, baina etorri ziren guk ikasi egin behar genula, eta bihurtu da bidaiko abestia, eta noski da WhatsApp taldean denbo guztian parrandan norbaitek topatzen duen aldiro bidaltzen den audioa. Eta maite dut. Euria ari du, baina ederra da plazetan, utzutik utzuran, saldokan gozen, ero batzugara. Egunon. Zein da zure maite duta, Goiuri? Begira, nire maite duta da, aurrekoan gertatutako zerbait. Nik mesede moduko bat egin nion herriko pertsona bati, eta herriko pertsona horrek erantzun zidan 3 kroketa oparituz. Hori izan zen bere eskertza, eta zoragarria iruditu zitzaidan, ez zuen hitzik esan, 3 kroketak atera zizkidan, esan nion, baina nik ez ditut kroketak eskatu, eta esan zidan, ez baina nik atera egin dizkizut. Eta horrela, esan gabe zergatik edo eskerrik asko hitza aipatu gabe, edo gabe ulertu nuen zergatik zen, eta kroketetan ordaintzea iruditzen zait, ez dakit, bizuma baino asko zodea. Gure hizkuntzak badu zerbait ederra eta da musutruk, baina kroketatruk ere gauza erra da. Kroketruk. Hola, tikitixa doinuak entzuten eta kroketruk entzun da niri pixkatola folkloriko gaitu zaite. Hola, erromeri giroan edo. Jo, nere maite duta, hori izan da pixkatez, udara guztian sentitzea,
badala terapeutiko xamarra egunero batzutan buruko minak ematen dizkigu, maite dut zein den kontatu behar horrek, ez zaizulako bururatzen zerbait, baina beste askotan bizipen horiek badira dagoneko gurentzulekin kontatzera bideratuta daudenak, ez? Hau kontatu behar dut, eta kontatzerakoan, pentsatzen dut nolabait gure emozioen kutsatxo horietan, beste tokitxoren bat hartzen duela edo. Eta asko bota dut faltan, eta izan dira hola momentuak esateko, hau kontatu behar dut, Turraren kontakizunen uste dut batemat kontatu nuela, naiz eta maite dutik etzegoen, ze kontatzeko beharra banuen. Eta bai, uste dut, hau dela, ez? Laizzer gurekin izango den Dona Peianiz Nietorekin, eta Laizzer ostegunean gurekin izango den Maria Romero Laspiurrekin, eta gure biraiariekin, bigarren kafearen edukirik, zaharrena edo aintzinekoena, ez? Hasieratik egon den horietakoa maite duten tartea, eta egia esan askotan eskertu digute, txalotu digute, ez? Horrelako tarte bat hartzea. Uste dut biluzteko aukera ematen digula, lehen informazioaren arian pegilekuna eta maite bidarterekin aipatu dut, ez? Nahiko saio gardena garela, haserre gaudenean nabaritu egiten dela, pozi gaudenean ere bai, kroketak ekarri dizkigutenean sentitzen dugula, poz hori, Dona Peianiz Nieto atetik sartzen denen ere, hartzen dugula alako poza, eta gardentasun hori uste dut, eta programa pixkat emozioen dantza horretan egotea, badela maite dut tarte horrekin lotutako zerbait, eta uste dut, meta maite dute izango dela gaurko, ez? Maite dudala maite duten tartea, naiz eta batzuk gero defendatze duten zilegi dela, maite dutik ez ekartzea eta ez esatea, eta horrelako kontuak, guk nik maite duten defentsa sutxua egin behar dut, eta hori da gaurko nere maite duta, eta maite dut eza da lehenera aipatu dut, gaur goizean kaferik enuela etxean, eta izan da, ez da posible bigarren kafea hastea, eta etxean kaferik gabe bizitzea. Baina alaxe gertatu da. De Kabul. Una boca sin dientes sonríe bajo un burka. La zona cero extiende sus manchas hacia el sur y no hay septiembre ni lamentos para esta tierra agujereada por el fuego. Rodeado de alambradas muy cerca de Belén, en plena zona cero nació el hijo de un dios. Los olivos se secan y Palestina ve como bajo los escombros duerme palomas que se esconden del invierno. Y ahora tú, mi amor, pequeña gran superpotencia, despiértame y dime que las cosas van a marchar bien, que sembrarás de flores toda la ciudad, que me harás temblar. Y ahora ven, mi amor, salgamos a la calle bien temprano para gritar que nuestro nombre nunca deberán cortar las manos que sembraron, que dieron calor. Y si es en su nombre, yo maldigo a Dios. Desde un hotel contempla la bella Cerezade, cegada por las llamas, las calles de Bagdad. Las mujeres se esconden del lobo en Ciudad Juárez y en un semáforo de Río de Janeiro los niños comen plomo y papel de celofán. En África la zona cero hincha los vientres y llenará sus camas de sombras y delirios. Un indio en una selva hoy sueña con serpientes y en un café de Grozny los más viejos
lloran por la cama que no volverá. Y ahora de mi amor, pequeña gran superpotencia, despiértame y dime que las cosas van a marchar bien, que sembrarás de flores toda la ciudad, que me harás temblar. Y ahora ven, mi amor, salgamos a la calle bien temprano para gritar que nuestro nombre nunca deberán cortar las manos que sembraron, que dieron calor. Y si es en su nombre, yo maldigo a Dios. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Barratxaleko 11:26 minutu ditugu eta segituan saiatuko gara dona pila dizitu behar bezala entzuten, ze bada zerbait, ez da bilena hemen ondo egin, baina dona entzuten zaiogun? Ez, zerbait ez dabil. Ez dabil ondo egin. Bueno, oraintxe konponduko dugu. Estroma ekarri du gordonak bere, DJ... Gomendio gisa. Bai, eta Estroma erekin egingo ditugu horrengo minutuak, dona pila dizitu behar bezala entzun arte. Je suis pas tout seul à être tout seul, ça fait déjà ça de moins dans la tête. Et si je comptais combien on est? Beaucoup, tout ce à quoi j'ai déjà pensé, dire que plein d'autres y ont déjà pensé. Mais malgré tout, je me sens tout seul. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Est-ce qu'il y a que moi qui ai la télé et la chaîne culpabilité? Mais faut bien se changer les idées. Pas trop quand même, sinon ça repart vite dans la tête. Et c'est trop tard pour que ça s'arrête. C'est là que j'aimerais tout oublier. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Tu sais, j'ai mûrement réfléchi et je sais vraiment pas quoi faire de toi. Justement, réfléchir, c'est bien le problème avec toi. Tu sais, j'ai mûrement réfléchi et je sais vraiment pas quoi faire de toi. Justement, réfléchir, c'est bien le problème avec toi.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ya no me pertenece a mí, yo se lo dejo a él. Soltarlo al aire, dejar salir del pecho este sentimiento que en mí murió. Yo ya vi mi sol nacer y hoy vuelve a amanecer. Dona Pellaniz Nieto? Arratsaldean esan behar nizun. Hemen hasi nintzen, Txoke hontan. Bai. Bai. Bueno, ez hasiko ziren etxetik. Bueno, etxetik, bai. Bai, baina hona iritsi ginean, bai. Hemen hauzan ere... Bai, sinisten dizut, zemuz? Ondo, oso pozik. Horriz hemen etortzeagatik eta goizean etortzeagatik. Esko gustatzen zaizu. Gustatzen zaizu? Goiztiarra zara, bai, Oso. gure Goiztiarra. kolaboratzaileen artean denak ez daude oso konforme, Ja. baina batzuk bai, beraz, gure posten gara, batzuntzate Claro. hobe izatea. Soltarlo, dejarlo ir, que vuele, que encuentre su propia voz. Ya no me pertenece a mí, yo se lo dejo a él. Soltarlo al aire, dejar salir del pecho este sentimiento. Zu dona zoriontsu zara? Saiatzen naiz. Eske hemen irakurri dugu, jakin dugu, gaur zoriontasunaren tramparen inguruan aritu hartzen nuela eta kezka eginda gabiltza. Volver a comenzar en la vida, mirando un cielo azul. Trampa bat alda zoriontasuna, Dona? Nik uste dut gaur egun zoriontasunari deitzen dioguna, bai, trampa dela. Edo, pixkate, zoriontasuna bilatzen dugun hori, aipatzen dugunean, uste trampa bat dela. Ze, niri etortzen zait, burura edo hausartzen dugu naiz egun hauetan, zuei ezaguna egiten zaizue, zoriontasuna barruan dago, ez? Edo, bai, gure zoriontasuna edo bakoitzaren norberaren zoriontasuna norberan dago. Ezaguna egiten zaizue hori. Bai, eta norberaren erabakia da. Beraz, triste balin bazaude zure errua da. Baina, Ze trampa, Ja, eske ez da berdina hor, nik esango nitzuke Juri, ez dela berdina aipatzea zure ardura da, eta gero errua botatzea. Hori bai dela trampa bat. Ez ardura erru bilakatzea. Baina, bueno, hori beste gai bada. Ikutuko dugu. Ez, baina nabardura interesgarria oraintxe bertan egin duzuna, Dona? Bai, ze erruak azkenean sartzen gaitu biktimismoaren rol horretan, eta biktimismoaren gizartean bizi garenez, orduan, zu zara erruduna, ni naiz erruduna, errua dago, eta orduan inmobilismoan erortzen gera, eta inmobilismoan gaudenean, ezin dugun ez ezer egin, norbait kanpokoa etorri behar da, guri salbatzea, salbatzaile bat behar dugu, eta hor, bueno, pues lotzen honekin beti gaude kanpora begira, ez? Aber nork edo zerk salbatuko nauen, pues ostira larratsalde batek salbatu, claro, salbatzen nau, bikote batek, lan batek, eguraldi onak, beti kanpora, ez? Eta hor badago harremana zoriontasunari, edo zoriontasuna deitzen diogun horri. Nik uste dut, alde batetik, bai, edo begiratzen diogu, bai, barruan dago zoriontasuna, eta badakigu hori, baina gero beste galdera hor da, baina zuek sinisten dezue hori, barruan dago zoriontasuna. Oso galdera zaila da, Bai. ari nintzen pentsatzen, jarri dituzun bi adibidetan, ostiralak ematen salbatuko zaitu, bikote batek salbatuko zaitu, egia da, ez zaidala gustatzen nire zoriontasunaren zama beste norbaitek eramatea, ez? Bikote batek emango dit zoriontasuna pentsatzen baldin baduzu, bikote hori eduki ezean, ez zara zoriontsu izango. Eta hori ez zaitu gustatzen, baina aldi berean ez dut uste zoriontasuna denik zerbait guztiz alde bakarrekoa. Hau da, uste dut zoriontsu izateko gauza asko behar direla edo, ez gauza material asko ez, baina faktore askok eragiten dutela zoriontasunean, eta faktore horiek askotan sozialak direla, beraz esateak zoriontasuna zure barnean dago, iruditzen zait, faktore horiek kanpo uztea dela eta enago horrekin ados. Bueno, June Romateti barguren entzun dezakegu ja da, June?
Bai, pixkat volumen gehiago marko dizut. Epe. Esaten digute, Twitterretik, bueno, Twitter ez, orain isa da. Hasi beharko dugu denboraldi honetan isa esaten. Inigo Asensiok esan du arratsaldeko 4 eta piku direla. Bai, eta arratsaldeko 10 eta zerbait. Bai, benetan. Gauza esango dizut, hori ere bada zoriontasuna, A ber, June orain bai, ezta? Bai, Oso ondatuta zaitu. perfecto. Beraz, konponduta gure asteleneko arazotxo teknikoak eta gaira bueltatzen naiz, ez? Egia esan entzuten ari nintzen, bai, aldi berean Noski, gauza desafio bat egiten. gehiago egiten eta bai, multitaskaren mitoa ere erautsi behar dagoen ematen. Baina gaur zoriontasunaren trampazari gara eta multitask mitoa beste baterako utzi beharko dugu. Beraz, badaude trampatxo batzuk gure zoriontasunaren pertzepzio horren edo zoriontasuna ulertzeko edo zoriontasunaren inguruan egiten ditugun epaiketa horiek bideratzerakoan. Bai, Goiuri zu orain aipatzen zenun horretan, nik horri gehitzen diot, edo hor faltan somatzen dut ardura. Ez? Eta ez errua, eta ez nijoa hortik, baizik eta ardura. Zer gertatzen da, zoriontasuna nire barruan baldin badago, ostras, ze presio. Asko zerrexagoa da, eta komedian artean esaten da, eta errexagoa, eta pixat ironeria puntu batekin, noski. Aipatzea, edo sinistea zoriontasuna kanpoan dagola, ze zoriontasuna baldin badaka, nere zoriontasunaren ardura baldin badaka nere bikoteak, nere lanak, eguraldiak, edo ez dakit, goizeko bigarren kafeak, edo goizeko lehenengo madarenak, nik ez dut ardura hori hartzen. Eta orduan, eske nik egiten dut aldu dana, baina ez dut lortzen ez du eguraldi hona egiten, edo diskurtitu dezakin horrekin, edo gizarteak, edo kapitalak, edo hor sartzen ditugu, eskusa, edo sartu izazkigu, nahi ditugun eskusa guztiak. Ze gertatzen da, nik hartzen baldin badet, nire zoriontasunaren ardura, kriston ardura da. Eta niri ikusten zaitu hor buelta ematea. Ze ardura oso polita da, ardura izatea oso polita da. Ze bestela gera aurrak, zeinek ez daka ardura gizarte honetan, hor txiki batek. Hor txikia jaiotzen da, eta negar egiten du gozea duenean, mina duenean, pozi dagonean irribarra egiten du, eta dena kanpotik jasotzen du. Ordan, nola, horrela jasotzen garen, eta kanpotik jasotzen dugu denak, eta ez badiogu horri buelta ematen, eta ez badigute irakasten, edo ez badigu irakasten txikiei ardura hori hartzen, sinisten dugu gure zoriontasuna, eta zoriontasunarekin batera, gure sufrimendua, gure mina, gure kezka guztiak kanpotik dijoaztela. Eta ez da horrela. Zoriontasuna gure barruan dago, eta sinistea kanpoan dagoela, bada trampa bat, eta trampa izugarria, eta hor erortzen gara, eta uste hor erorita gaudela gizarte motuan. Oso trampa kapitalista gainera. Abizena jarri hartzaiola trampari, eta bada, ze zoriontasuna ez balin badago barnean, kanpoan balin badago horrek esan nahi du agian erosi egin daitekela, eta orduan hau salduko dizut, zoriontsu izan zaitezen, eta honek ez balin badu balio, honen bertsio premiuma salduko dizut, ze agian bertsio garestiago honekin lortuko duzu zoriontasuna, eta horrek ez balin bazaitu zoriontsu egiten badauzkat beste gauza batzuk, eta agian horrekin probatu zenezake, eta horrela katean sartuta. Eta bestela prozak pixka bat, eta aurrera. Epa. Epa, melon. Eskerrak geho, ailaket elkartekoak datu zen, drogaren kontsumaren inguruan hitz egitera. Ja, kriston saioa gaurkoa. Que en 1997 y el CD va a volver. Nire gustatuko litzaiake jakitea jendeak esaten du, ez dakit zerbait esan duten, behaik ze pentsatzen du jendeak edo entzulek dela zoriontasuna. Bueno, aipatu dizuegu, sareetan jarri ditugula 2 galdera, eta jendeak, erantzun duela dagoeneko, eta erantzun serioekin hasi aurretik gauza pare bat aipatu nahiko nituzke. Venga. Jendeak asko nabaritu duela gure falta. Zer da zoriontasuna galdetu eta asko kidatzi dute zuen itzulera, zuen buelta, 2. kafea badatorrela, astelenean 2. kafea, zuek zatoztetela berriro, 2. kafea goizetara pasatzen dela, 2. kafea, guk erantzun serioagoak nahi genituen, baina eskartzen dugu.
pasio hori, ez da? Hori, egoan nola influitzen du. Egoa Zatozanea hola. Egoa laztandu digute, ez dakizue nola. Hori zen, aipatu nahi nuen lehenengo gauza, eta gero bigarren gauza da, aprobetxatu duela gure gertuko pertsona batek, galderen kutsatxoa esateko, gaztelaniaz. Pues os deseo un buen empiece. Pertsona hori da Inigo Asensioren ama. Marikoro, mesedez. Marikoro galdera bat egin dugu. Ez, baina txantxakalde batera utzita, jendeak erantzun oso interesgarriak bota ditu. Zer da zoriontasuna? Bale, zerrendatxa daukat hemen. Eguneroko kafea. Tripako min eza. Hori oso sakona da. Bai, pentsatzen dut ez dela... Bueno, nik tripako mineza hori ez, buruko minak, edo ansiedadea. Bai, hori pentsatu dut nik. Bai, nola da, beirazko untxi bat sartu zaizu birikan, edo diafragman, bai. Zer da zoriontasuna, barrez lertzen egotea, malkoak irteteraino. Katua gerturatzen zaitenean sentitzen dudan goxotasuna. Zoriontasuna bidea da eta ez helmuga. Zoriontasuna kilimak dira. Zoriontasuna da emozio ezberdin guztiak sentitu, onartu eta kudeatu ahal izateak egiten hau zoriontsu. Hori ere jarri digute. Bueno, hortxe, adibide asko. Vale. Hor, multzokatuko ditut edo oso interesgarriak, oso metaforikoak, oso poetikoak, ez? Nik uste zoriontasuna hitz egiten dugula bihurtzen gara poeta txikiak, ez? Klimatxoa, katua etortzen denean, kafetxoa. Bueno, sentitu dezakegu batzutan, eta nik uste, gizartearen parte dela, ez? Eta entzuten da, eta ikusten da beste aspektu batzuetan, ez? Zoriontasuna ere badela edo sentitu dezakegula trampa horretan, mobila hartu eta ezakit mezu bat jasotzen dugunean, edo like bat dugunean, hori da zoriontasunaren trampa. Eta hor daude, beti kanporaka begira ikusi edo sentitzen dugun zoriontasun kutsu horiek, ez? Hori, katua gerturatzen zaidanean, kafea hartzen dudanean, kilimatxo horiek. Eta hori ez da. Sentitzen dut, entzuleak, baina hori ez da zoriontasuna. Hori ez da benetako zoriontasuna. Hori izan daiteke poza. Eta hemen oso puntu importantea da niretzako aipatzea. Kontuz, poza eta zoriontasuna nahastearekin. Ez da berdina. Poza bai, poza sentitu dezakegu kanpo estimuloengatik, edo barne estimuloengatik gure pentsamendu agatik, etorritako, eragindako emozioa da poza, ez? Nik poza tristura edo zer gauza. Nik euria egiten du, eta esatet, ze kriston beroa egin du aurreko astean, eta batean freskatzen du, eta ni gaur oso pozik esnatu naiz. Arnastu ezaket etxean azkenez. Ze ezin nun arnastu etxean egiten zumerogatik, ez? Edo honean ator berriz ere, ze poza, hoiek dira kanpo estimuloak. Baina zoriontasuna ez da horita kontu zibili bargean nahastearekin. Ze bestela bilatuko dugu etengabe poz estimulo hoiek zoriontsu izateko. Eta hori da, berriz esatet jonkiak izatea, emozioen jonkiak izatea, behar dut estimulo konstante bat nik sentitzeko zoriontsu. Eta hori ez da egia. Eta beste entzule batek esaten zuen, tripa mina ezaren. Tripako minik ez izatea, tripako minin eza. Eta asko gustatu zait hori. Ze oso harreman estua izan dezake zoriontasuna den horrekin. Ze zoriontasuna bada edo izan daiteke sufrimenduaren eza. Sufritzen ez degunean, eta nola sufrimendua ere, badago karga handia gure begiradatik, zoriontsu gera. Ze zoriontasuna azkenean, ze beta aurreko jartzen ditut ni momentuan bizitza ikusteko. Nola ikusten dut, nola harremantzen naiz bizitzarekin, hori da zoriontasuna. Zer egiten dut nik, nola ikusten dut, nolako erantzuna dut bizitzarekiko. Eta horrek badu zer ikusi handia naizen horrekin. Horregatik esaten da, eta horregatik da egia zoriontasuna gure barruan dagoela bakoitzaren erabaki bat delako. Zer gertatzen da, ardura eskatzen dula, ardura eta lana, eta
Batzutan ez dakagu denbora, eta hori da eskusa bat, beste batzutan ez dugu nahi, eta beste batzutan eta gehienetan ez dakigu nola, eta beldurra ematen digu. Eta ez dugu ikasi, orduan zer egiten dugu gurpilan sartu, eta orduan gurpilaren barruan sartzen gara, eta esaten dugu, zoriontasuna bilatuko dut erosten, maitasunean, nire seme alabetan, nire gurasoengan, nire lanean, eta hor egon daiteke poza, hor egon daiteke entusiasmoa, euforia, maitasuna, baino ez zoriontasuna. Zoriontasuna da zer egiten dut nik egunero, momentu oro bizitzarekin. Naiz eta grabeago izan, ahotsa zure kulpa. Gripe txar batez bezala, sendatuko naizuta. Eskema guztiak hautsi dizkidazu dona. Ni etorri naiz etxeko lanak eginda, eta ze esan dut, donak galdetuko digu zoriontasuna definitzeko, eta ez zaila den zoriontasuna ezelako kontzeptu bat definitzea, plazera definitzea izan daitekeen bezala, edo ez dakit, tristura. Eta niri zoriontasuna definitzeko asko gustatzen zait, Alejandro Zambraren Poeta Chileno liburuko esaldi bat, eta da honakoa. Dicen que eso es la felicidad. Nunca sentir que sería mejor estar en otra parte. Nunca sentir que sería mejor ser alguien más, otra persona. Alguien más joven, alguien más viejo, alguien mejor. Eta asko gustatzen zait, euskeraz izango litzateke, zoriontasuna dela, ez sentitzea, hobea izango litzatekela beste nonbait egotea une honetan, edo beste norbait izatea. Eta asko gustatzen zait, ze bai lotzen dudalanik zoriontasuna presente egotearekin, eta tripako min ez ere hori bada, ez? Nonbait egon eta sentitzea ez duzula beste leku batean egon nahi, ez duzula beste norbait izan nahi. Egotea gustora zauden tokian zauden unearekin, ez? Presente egotearekin. Azkenean, oraina existitzen da bakarrik, beste guztia da gure burua, dira gure pentsamenduak. Beharrezkoak, gauza batzutako bai, beste batzutako ez. Orduan, gu konektatzen dugunean horrekin, orainarekin, gure buruarekin, garenarekin, zoriontsu izan gaitezke. Hori da aukera bakarra. Hasten garenean pentsatzen, bihar egingo dut, bihar egingo dut ez dakize plana, eta asteburuan ez dakize. Eta hoiek dira proiekzio batzuk buruarenak, eta hor daude dopamina piko hoiek. Nik ilusioa pizten zait, entusiasmoa, euforia, eta hori ez da zoriontasuna. Zoriontasuna netzako pakearekin edo borroka eza horrekin dakazer ikusia, ez sufrimendu horrekin, ez aipatzen genuena. Ez dakit ondo markatu jo hori izan. Ez esan behar Euskal Herrian egongo dela pertsona bat, entzuten ari bada oso pozik egongo dena. Eta pertsona hori da Xabier Amoriza. Xabier Amorizak idatzi berri du Harrien Mintza memoria liburua, eta bertan esaten du, zoriona da ideia komertzial bat, nik poza nahi dut. Nik badakit poza zer den, eta poza behar dut bizitzeko, beti behar izan dut. Baina orain erretiraturik arrazoi pozgarriek biziarazten naute. Horagarria da. Bi kontzeptu ezberdin dira. Zoriona da ideia komertzial bat, nik poza nahi dut. Esaldi hori uste dut, aipatu dugunarekin. Zer ikusia handia daka. Azkenean, nik sinesten dut eta badakiz zoriontasuna erreala dela, ez? Baina berarekin bat nator zorion hori komertziala dela, sinesten baldin badigu zoriona kanpoan dagoela, eta etengabe sentitu ezakegula beti kanpora begira, ez? Eta nik horri gehituko nioke ausardia handiz, edo hor atxikituko nuke, ez, beste fragmento batean barrura begiratzen dugunean, gure burua ezagutzen dugunean, zoriontasuna sortzen edo sortu dezakegula. Baina lana eskatzen du, eta hori da, pixkat, aipatu nahi nuena ere bai, ez? Zoriontasuna hori bilatzeko edo sortzeko edo lortzeko autoezagutza klabe bat dela. Bada esaldi bat, planteamendu esango nuke budista izango dela, esaten dela, beldarrak, oruak, balu gaitasuna bere burua tximeleta bezala ikusteko, hilitzatekela tximeleta bihurtuko. Eta hemen, zalantza asko sortzen dira, ez? Tximeleta ederra da, eta egan egiten du, eta mugitzen da, bidaze batetik bestera, eta belarraren
pake hori, lasaitasun hori, mugikortasun geldo horretan, zenbat paketa, zenbat arnaz, ez? Eta gorarazi dit, nik banuen erdi pentsatuta erantzuna galdetzen bat zenuen, ez? Urtetan eta poetikatik tiraka, zoriontasuna kokatu nuen atzen artean utopia puxka bat eukitzea bezala, ez? Baina oso lotuta dago proiekzioekin, estimuluekin, egia da badagoela ere, bueno, ez dakit, bizitza edo munduaren, esperantza puntu batekin lotuta ere, ez utopia bada hori, baina, urteekin, goizean goiuriri kontatzen, ez? Eski uste hain zoriontasuna dela, uzturrera joan mendira eta telefonoak kobertura zeukitzea. Pake horretan, Pake horri, ez? Bai, eta pixkat beldarrago eta tximeletatik urrunago sentitzen naiz. Akaso zartzeari izango hori, baina. Nik uste dut ere bai, egin dezakegula areketa hori, ez? Itxi begiak, begiak irekita, arnastu, konektatu gure buruekin, eta zintzoak izanez galdetu gure buruari. Zer egiten hau edo zer pentsatzen dut egiten hauela zoriontsu, eta hor ikusiko ditugu olako gauzak. Azkenean gure burua oso programatua dago kanpora begiratzeko. Orduan beti etorriko dira, uzturrera jun eta mobiak itzali. Lagunekin garagardo batzuk, korrika egitera jun, katua etortzea eta lazantzea. Olako gauzak etorriko zaizkigu burura, ez badegu lanketa prebio hori eginda gure burua sakonki ezagutzeko eta konektatuta egoteko hoiekin. Orduan, etortzen zaizkigun irudi horietatik ikas dezakegu gure buruaren inguruan. Ostras, uzturrera igotzea baldin bada niretzako zoriontasuna oraintxe bertan, eta orain dela 10 urte ez naizela igotzen, edo 10 hilabete, edo 10 egun, edo berdin zait, igual olako zerbait egin behar dut maizago. Ze hor, entrenatuko dut nire burua zoriontsu izateko tresna horiek izatera. Pozaren bitartez, estimulo horietatik bitartez, nik nire buruarekin konektatzen dut, mobil gabe, naturan nago, eta horrek laguntzen dit nire buruarekin egotea. Eta hor izan dezaket, edo izan naiteke zoriontsu. Kastua alastantzean, zer gertatzen da katua alastantzean? Maitasuna sentitzen dudala, eta maitasun horretan zer dut nik emateko eta jasotzeko, ez? Ez bakarrik jasotzeko. Eta horrek nitaz hitz egiten du nire burua, orduan hor dago niretzako gako hori, hor hasi gaitezke, ez? Ze bestela ematen du, egin behar ditugula autoezagutzaren inguruko 10.000 master, eta karrera, eta retiro espiritual, eta orduan, utziko dut lana, eta nijoa, urtebete, balira, ez dakit, egitera hor, meditazio retiro brutala. Eta gero natorronea, eta berriz ere gizarte honetan nago, eta zertarako ez. Bueno, zertarako ez, komidan artean. Egunero egin dezakegu hori, ez? Kontzientzia hori hartuz. Ze hor beste klabe hori da kontzientzia, ez? Ez esnatzea goizean automatikoan sartzea, mobil hartzea, lanean sartzea, gero garagardo batzuk gero ezakize, eta berriz ere orain joa, eta ez dut arnastu konstienteki ez da arnasketa bat. Kontuz horrekin. Hor badago niretzako marra gorri bat, eta bai, osea, egunero sentitzen badima dugu, ez degula, ez garela gai izan, konstienteki arnasketa bat egiteko, hor gelditu argea, eta behintzat, goizero, arratsaldean berdin zait, 5 minutu hartu, arnastu, begiratu, zein naiz ni, zer nahi dut, eta horrekin nahikoa, eta ez bilatu erantzuna. Baizik eta bakarrik begiak ireki, barruraka, haber zer dago nor. Baita arnasa ondo hartzea soilik fisikoa dela pentsatzen baduzu ere, horrela egin. Hori da, berdin du. Eta ez baduzu inor inguruan arnasketaren inguruan oso aditu dena, eta lagundi zaitzakeena, seguru YouTubeen badagoela tutorial oinarrizkoren bat, behintzat zuen lehenengo pausoiek emateko. Gero adituren batera jo nahi baduzue, arnasten mundu... Eta tutorial gabe arnastea deno dakigu arnaste. Justo da, zerbait oso simplea. Bai, baina uste dut, gaizki arnasten ari den norbait, benetan oso goran arnas hartzen ari den norbaiti, kosta egiten zaiola, ez, beruntz arnas hartzea ja. Hori, orduan bai, medikura joan edo... Hori da, bai. Norbaiten gana, hori beti. Zoritxarrez antsietatea gehiagi bizi dugu ja, ia denok, eta inguruan behintzate izango dugu norbait, antsietatea bizi izan duena, eta badago oso lotuta arnasketarekin ere. Eta arnasa oso goran hartzea, eta hor sortzen da igual blokeo bat, nun laguntza behar dezun, kontzientizateko arnasa hemen tripan. Tripako minik ez da dagoen horretan, hor beran hartu behar dela, ez, eta batzutan kosta egiten zaigu konturatzea. Nik badu lagun bat arnasketari buruz asko dakina, baina batzutan ito egiten dena, bera ere, noski. Eta batzutan behiratzen ez, oso goran ari zara arnas hartzen da, mierda, arrazoi duzu. Claro, ze normalean kanpora ari gara. Zergatik oso goran arrasten dugu. Nahi degulako gauza pilo bat esan, eta egin, momentu oso gutxian zertarako nahi dugu gauza asko egin. Ze, kanpotik hori espero da
gutaz. Edo hori egin nahi dugu, denbora gehiago izateko gero mobila ikusteko. Edo oso sofa moteta egoteko, edo beste gauzaren bat egiteko. Orduan, bueno, nola bakarrik existitzen da oraina, eta zoriontasuna dago gure barruan, hemen eta orain, hor, gelditzen badimagea, gelditu, arnasa hartu, barrura begiratu, eta horrekin ja, gauza asko egiten ari gara. Josune Belez de Mendizabal, egunon, arratsaldeon esan behar nizu. Ondari arma sartzen. Nina holan, dona entzuten, esaten dut, bai, arrazoi, bai, nik hau egiten dut, gaizki egiten dut orduan. Bueno, eta zer da zoriontasuna, baina bai egia da, ni ere oso estimulo zalea naizela. Ni gustatzen zait, holan, jasotzea, gero goian egon, batzutan behan nago, gustatzen zait ere bai, ez dut esango disfrutatzen dudanik, baina bai gustatzen zait nire burua ikustea holan, bueno, sin más, salsa. Baina gero, zer da zoriontasuna egia da, holako momentu batzuk bizi izan dituala non bakean zauden, zuk esaten duzun horretan, inongo zer gabe, baina nolabait, bai, lasai edo, eta hori ere gozada bat da. Baina zoriontasun hitza iruditzen zait ere bai, Goiurik esan duena, eske, bazara, etzara, ez? Ez dakit. Igual norberak bere burua ere ezagutzen duenean, eta faltsukeri horrekin ere bai, eta para ser feliz necesito, lokillo esaten zuen, un camión. Bueno, pues chico, pues fíjate, comprate. Baina, ez dakit, ez? Baina oso interesgarria. Eta hori ibili naiz, Hemen egon naiz denbora guztian eskutuan, Tegia. Ikusi dut bai teloi hor jarrita zenuela, bai. Gogoan dut behin galdetu ziotela, usted Fernando Fernán Gómez aktorari izan zen? Nahiko tipo celebrare, bai, baina esan zioten, ¿es usted feliz? Yo, no, por favor, soy una persona decente. ¿Ez? Uste behi izan zela, Fernán Gómez izan zela, ez, mesedez zoriontasuna, hori lizunkeria bada, ez? Eta gogoratu dituen Josunek esan duenean, ez, zoriontasuna, eta grazia ondia egin zidan tipo ark esan, ez mesedez ni, zona errespetagarri ba naiz, nola izango naiz zorion. Oso prostitutua dago hitz hori, eta bai, kontzientzia hartu behar dugu nik uste dut. Aizu, Dona, plazer bat izan da. Gaur lehenengo saio hau zurekin abiatzea. Laizter bizitak iguzu. Bai, laizter retorren ez. Dona Peianiz nito bizida saio honen txeke txuri batekin. Ez horreintzen diogunagatik, baina, bai, esate, aizu egun hontan joan naiteke. Zatoz, egingo dugu men lekua. Eta gaur, bigarren kafearen denboraldi berri abiatzeko, zoragarri zara, zurekin. Kistongo goan, ekan? Horregon etxean itxoiten, aberren ez da zen. Dona Peianiz nieto, eskerrik asko eta Laizter arte. Hori da, Laizter retorreko naiz. Eta Laizter, esan markatu? Esan barrion agian ez dela zoriontasuna, baina napolitana badaola eta hartzeko nahi balin baduzu. Eskerrik asko. Laizter arte. Horrek, zoriontasuna ematen duen ez dakit, baina laguntzen du ziur. Aizue, minututxo bi eta segituan goaz azken orduaren bila naiz erratiaren estudio zentraletara eta Josune Belez de Mendizabalekin, txiri bueltaka jarri behar dugu. Josune, hola labur-laburrean eta irinean eskuak sartu aurretik, zer da txiri buelta ematea? Txiri buelta ematea da, nik bintzat egiten duenean, bai uretan, edo bai lurrean, mareatu egiten naiz, eta gauzak beste modu batez ikusten dira, ez? Horretara goaz, ez? Aztelenari pixka atolan gogotxo azteko, eta heltzeko, zer iruditzen zaizue. Zoragarria. Aizue, segituan jarrituko dugu aurrera, minututxo bat azken orduaren bila joan, eta Josune Belez de Mendizabalekin txiri bueltak hasteko. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Eta luze itxaron gabe, oraintxe goizeko 11 izateko 5 segundu besteri falta ez direla, bagoaz estudio zentraletara, Oiane Oza eta lankidea gurtu, eta azken ordua ezagutzera, Oiane, egunon? Egunon danoi, bagatoz azken ordukoarekin, astelehen honetan Onda Baska irratian egindako elkarrizketan Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak familiak baitu gisa erabiltzea leporatu di autobus enpresei eta haien intsumizioak ondorioak izango dituela adierazi du. Onda Baskan egindako elkarrizketa batean berak esan du, beraiek mezu kontraesakorrak bidaltzen dituztela garraio enpresek. Ikasturte hasierarekin batera gogoratuko dugu eskola garraioak eztabaida piztu duela azken egunotan. Hezkuntza sailak atzera bota ditu autobus enpresek eskatutako kautelazko neurriak eta zerbitzua emateko derrigortasuna gogorarazi die. Egoera hau ikusita Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak kaltetutako familientzako laguntzak egongo direla aurreratu du egunotan. Igandean Radio Bilbaon emandako elkarrizketa batean beste behin eskatu zien garraiolariei euren jarrera birpentsatzeko eta gaur zerbitzua emateko. Gaur bertan eman duen elkarrizketan Bildarratzek esan du oraindik ez dakiela astelehen honetan operadore ezberdinek eskola garraioko zerbitzua eman duten edo ez. Eta bestetik Iruñeko udalak ez du komun mugikorrik jarriko Aldezarrean San Fermin txiki jaietan, horrela jakinarazi dio auzoko jai batzordeari. Gauzak horrela auzoa pisaleku bihurtuko dela eta azkenaldian gertatu den bezala arazo higieniko bat sortuko dela salatu du jai batzordeak. Honen aurrean elkarretaratzea ditu du Aldezarreko jai batzordeak ostegun honetan arratsaldeko 7etan udaletxe plazan. Honekin batera talde politikoekin elkarrizketak mantenduko dituztela gaineratu dute. Eta onarte momentuz 12etan itzuliko gara berriro ere. Gero arte. Eskerrik asko Oiane, goizeko 11 pasatxo eta gu bagoaz aurrera berri oso barregarria jaso dugu hemen erredakzian, baina beranduxiago kontatuko bizuegu, oraindik Goiuri arna sartu ezin da dabil. Ez dakigu hau izango den txiribueltaren sintonia ofiziala, gaurko saioa edo gaurko bere tartea abiatzeko aukeratu du Josune Belez Mendizabalek eta aztertuko dugu ondo, ze igual 5 aldiz entzunda nekatuko gintuen kantua litzateke, baina gaurkoa hot butteren popcorn honekin abiatuko dugu, eta Josune Belez Mendizabali galdetu behar diogu ea zertan ibili den asteburuan, ze badakigu hartzarena egiten ibili zarela Josune, ez dakit hori ote den zure egokitzapenerako bidea, ze badakit egokitzapenari buruan itzein behar duzula, eta akaso zure bidea hori da? Izan daiteke, ze bai, ibili naiz, hartzarena egiten kobazulo olan eder batzuetan, Araban, Zigoitiako udalerrian, Gorbeiaen hor magaletan dagoen Mairule Gorreta izeneko kobazuloetan, hor urtero, 1963 urtero ospatzen da Euskal Jaia. Errebendikazio kutsu potentearekin garai ilun hoietan, frankismoa jota eta horre ibiltzen ziren sortzaileak, abeslariak, pixkat Euskal Nortasuna ere goraipatzen, eta gaur egun ere mantentzen da espiritu hori nolabait, eta bai, hartzarena egin dut, ze hartz garezur bat aurkitu zuten bertan aspaldian, horre kobazulotan bizi zirenean hartzak, hortxe bat zegoen bat, eta orduan nik esan nuen, egingo zerbait horrekin. Atzo, egon nintzen Mairule Gorretako kobazulo hauetan esan bezala, gonbidatu ninduten zerbait egitera, zezaila den sortzaile bati esaten diotenean, nahi duzuna egin. Nahi duzuna, edo jolin, eta nondik helduko diot honi. Orduan pixkat, kobazuloaren ikusita ibilbidea, historia, hor hartu nuen hartzaren aitzakia, eta hortxe ibili nintzen zenbait kondaira, ipuin kontaketaren itxurarekin hor azaltzen eta kontatzen, eta oso gustora ibili ginen. Aukera daukanak orain ikusteko emititzen ari garena, bertan ere jare dantza taldea eta oketa elkartekoek dantza egin zuten, euskal dantzak, eta hori ikusten ari gara ezpata dantza den musikarekin hartzaren dantza egiten dute, ezta? Eta hor daude bi tribu bezala, bata bestearekin borrokan, gauza asko gontzien. Xabiera Muriza ere egon zen, Xabiera Muriza egon zen, bai?
Agus Barandiaranekin batera, bueno, kopletan, abesten, eta zoragarri. Naia Xabera Muriza da. Gaur, behin berriz azalduko da gaurko irratsaioan Xabera Muriza. Bai. Beliburuan idatzi duelako, zoriontasuna ideia komertzial bat dela, berak poza nahiago duela. Eta, bueno, bertxotan ibiltziren Maia Agirre eta Miren Amuriza, hori da. Eta oso gustore ibili ginen, ordu eta luzetxo, gure Amuriza jauna luzatu zelako, ze horre, klaro, kobazuloetan hotza dago. Osa, benetan hotz, kanpoan oso guraldi ederra zegoen, bueno, ja, geitxe ginenean menditi, 30 gradu edo, baina hor barruan batzakigu kalkulatzen, baina 10 bat edo, orduan, ni oso jantzita nintzen, oso neguko arroparekin gomendagarria da, eta benetan da ikaragarria, 200 bat lagun edo, biltzen du topaketa honek urtero, gehiago ere bil izan ditu, eta oso guztua ibili ginen, eta esan duzun bezala inigo, ni hartz baten moduan hor, lozorrotik pixkat atera, eta ja egokitu egiten gala, ez oso madrugoiak batzutan. Hortxe egokitzapena egiten, jakinda iraila dela, jarretzen dut hitz egiten, zuek moztu, Gure esnatu berritan gaude, Josunez, pentsa, hemen egokitzapenean batzuk hartzaren egin duzu, bestek kafe hartu dugu izan, eta listo, eta oen diken, batzuk pasako ditugu, guizaren erritmoa pixkat gure ganatzeko, así que zu lasai. Vale, igual akaso, zikonez bla, txor, eta berriro sartuko zarete oera, kontua da, egokitzapenaren arira edo, niri beti gertatzen zait, iraila, ez da ez duala maite, baina kosta izan zait, ez bakarrik nire lan erritmoa ere bizitu izan delako, baizik eta besteena ere hortxe dagoelako, eta horren kontazioa da kutsadura badago, ez da? Azten denean telefono joka eta aurten, ez ezagizet, dana da bapatekoa, ez? Nabaritzen da ere, hiriak edo herriak ustu egiten diren bezala abuztuan, irailan, dano bueltatzen garela eta hortxeak, orduan, horren kontura, por cierto, ekarri dut abesti hori, harto krispetena, ziren, grazioso izan daiteke, baina luzen zuten bauzu, hori da niri pixkat provokatzen diana ere iraileko erritmoak, Orduan esaten dut, nola egiten dut nik egokitzapena. Hemen dona beharko genuke berriro ekarri, adezko jontasuna eta hori gauzak. Hemen ere izaten dira, oporrosteko depresioa, eta iraileko aldapa, edo, berez urtarrikoa da ekonomikoa, irailekoa emozionalagoa da aldapa, ez? Baita, ekonomiko, galdetu eskolako liburuak erosi behar dituzten gurasoei. Dona ondo etorriko litzea guke orain txere, baina tira, jaien diogu, beraz, Josunezuk defendatu beharko duzu hau, bakarrik, dona kaso entzuten izango da, zerbait gaizki esaten baduzu edo, ados espadago igual mesutxoa bialuko dugu, eta hemen saltzi izango dugu, baina zuk lasai. Ez, nik egiten duana da, pixkanaka, pixkat moldatu ere burua esan ez ben gai Josune. Ni oso lotia nahi. Hartz baten moduan, neguan, hartzak neguan egiten duten moduan, kobatzuloetan sartu edo lokartu, nik hori egunero egiten dut. 10 bat ordu egiten du igual mediko batek esango luke, hori zera sanoa, netza da. Orduan, gertatzen da, kurtsoko erritmoari heltzeko, rutina batzuk ere markatuko ditugu. Ez dizuteten nahi Josune, baina atzo irakurri nuen justu, azken urtetan eginako ikerketek erakutsi dutela, 8 ordu lo egitearen hori mito bat dela. Alegia, mitoa ez. Norberak bere denbora behar duela, eta ez dela denontzat berdina. Eta desente aldatzen dela. Badagoela jendea 6 ordu terdi lo egin da, oso osasuntsu egon daitekeena, eta jendea 8 ordu terdi 9 ordu ere behar ditzakeena. Eta beraz, 8 orduko estandar hori, badela pixkat homogenizatzailea, baina ez kaso gehiagi egiteko. Da loaren kalitatea, eta ikerketa interesgarria zen, igual egunen batean ekarriko dugu saiora nola baite sakonago aztertzeko, baina zu lasai, zuri gorputzak asko eskatzen badizu, horrela behar duela, Zegoen, iragarki bat, txakurra handia, txakur txikiek, zenolako energia, ni handia naiz, eta ni batzutan, energia asko gastatzen dut, baina rekuperatu behar dut, orduan, hori da nire izakia, hori gorputzak eskatzen dizkian 10 ordu horiek lo egiteko. Kontua da hori, espabilatzen hasitata, nire egokitzapena nola egin dut, aurreko astean, ibili naiz,
iratzargailua testatzen. Utzi beharrean ni nire burua orlo egiten, hasta cuando sea, ez. Iratzargailua jartzen, eta ea zenbagarren alarma jota gero esnatzen nintzen. Zaila benetan, egokitzapen zaila. Osea, alarmak, ezagit, 5 bider edo ez badu jo, nikolakoa daukat, 10 minuturo jotzen duen horietakoa, holan, itzali eta gaurren. Hori izan da nire egokitzadia pixkat, Eta gero bai beste zaiakera bat egin dut. Eseri zean, aurkian, eta aguantau. A ber, zenba denbora egon naiteken eserita. Uda osoan ibili gara, leku batetik bestera. Baina, aguantatzeko ofizina batian, zuek hortxe zaudeten bezala eserita, mikroen aurrean, zenbateko aguantea daukazue. Hori landu beharrekoa eta egokitzapena ere egin behar da, aurreskoletan bezala, gurasoak umeak uzten dituztela, ordu erditxo, gero, edo ordu bete beraiekin. Olako, zuek egokitzaldirik egin duzue? Bai, Josun, egokitzapen egingo dugu saioaren ostean, kroketa batzu jatera joan da. Hori izango da, gure egokitzapena. Baina, Niko, bromak aparte. Egokitzapena egin dut azkeneko egunetan, jakinda gaur gure ordutegia asko aldatuko zela, orain arte saio arratsaldez egin, eta orain goizeko 10:00 12:00 lehenago esnatu beharko nukeela, eta egin dute, aurreko egunetan saiakera hori, gaur esnatuko naiz, dagoeneko irratsaio egiten ariko bagina bezala. Ara, ni pixkat aldre bezibilinez. Eta orduan gaur, esnatu behar izan dudanean, ordu honetan, ez dut arazorik eduki. Ze suertea. Nik ez dut arazoi normalean goiz ez esnatzeko. Nire bizlagun batek bai, zebera alarma entzuten dut goiz guztian zehar, ezakitzen denbora jotzen. Konstituzioan errebizatu beharko litzateke hori. Baina gaina da patio bat, orduan entzuten da fuerteago. Baina nik goizetan behintzat ez dut euki arazorik esnatzeko eta hola, orduan gaurko egokitzapena erresa egin zaitu. Nahiko erresa. Ni atzo izan nintzen oean 12:00 ordu batak arte, eta goizeko 10:00 esnatu ninduen mezu batek, eta zen, zera, June Romat Ibarguren eta Aitor Zorzanoren marroitxo bat goiuri. Eta esan nien, barkakoteko jazue, baina pixkat ajea daukat, pixkat nik hautan abil, eta zingo dute hau konpondu, eta, duten nola baita ez da June. Kontatu dut, bai, gure horrengo gonbidatu ere estudian da, eta June berarekin ari zen. Atzo ni oean nintzela lasai, eta berandur arte baino zu eta Aitor Zorzanoren mezu batek esnatu ninduela, eta... Bai, konpondu genuen, gondatu genuen, ez da? Bai, eta Aitorren zuten ari da, bai? Bai, mezu beren bat jaso. Zorzano, bat ematean saksuarekin etortzen zaren bigarren kafera? Nik elkarrezketatuko ez zera gauza batek, Aitor. Inigo, donak esan duena ez duzu barneratu, ardurak hartzarena eta. Ni lasai negoen, baina June etorri zan, eta hau egin zidan, eta orduan jana hon lasai. Lasai asko geratzen noea. Mugikorra alde batera utzi nun, da berriz lokartu nintzen, ez? Pentsa hola ikaragarri sufritu nuenik, baina izan zen, baina bai, egokitzapenarena bada koska bat, baina nik uste pixkat bai, naizela oso arduratsua gauza hauekin, alegia, iristen da eta pumba, eta ohituko naiz. Batzutan asko zobea da, pentsatzen ari, eskoletan egiten dutena, ez? Aur txikiak eskolan hasten direnean eta egokitzapen egiten dute, eta gaur ordu laurden joango gara bihar, ordu berdi, gero ja amatxo gelatik atera, edo aitatxo gelatik aterako da ordu bete, eta gero itzuliko da, eta beste ordua elkarrekin, gero lanaldi edo, ikasketaldi osoa egin arte. Niretzako, umea zarenean zentzua dauka, niri orain egingo bazen edate hori, asko zokerragoa. Nik nahiago dut gaur hasi, egin 2 orduak, goizeko 10:00 12:00, listo, bapatean, pum, jazta, eta ohitu naiz. Lenguan, nire lagun baten semea eraman zuten lehenengoz ikastetxera, eskolara, ikastolara, uste duzara. Joan ziranara eta ama oso kezkatuta. Ikusiko dezu, lehenengo ordua eta gero joan behar dudanean, zenolako berrintxea, aber lortzen dudanan uzte umea, ze bestela, bestela esan diate aste guztia daukagula, eta pasatzen lehenengo ordua, eta ama joan behartzun da umea gintzion. Ama, agur! Eta amatera zan handik esan ez, ama, hau uste baino horrexagoa zan. Badaukagu egokitzeko gaitasuna, ez da? Ez egokitzapena zari garela, gizakiok daukagun gaitasun bat dela esaten dute, ez? Bai, nahi beti kontatzen din nire amak ere, nahi egokitzapena egiterako momentuan ni aurtzaindegian utzi eta ateratzen zenean nire ama ni negarrez hasten nintzela, eta bigarren egunerako nire irakasleak esan ziola, atera eta begiratu lehiotik ikusiko dezu nola joten zen momentuan, lasai dagoen, egiten dizu negarra ez juteko, baina eta ateratzen zen, eta ni pozpozi jolasean egon orduan. Manipulazio estrategiak,
Begiren diskoari helduta. Nik antza amari eskatu nion, enengoela prest, ez dakit nola azalduko nion, ni oso berbatian nintzen ja, txikitatik, ja, urteekin ja, bla, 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 argumentatzen nuen perfecto, eta esan nion, nola ikusten ere buruan, nintzela sentitzen nola oso, eta errespetatu zuen hori, eta gero, momentu baten, ez dakit handik zenbatera, esan nuen, prest nago, eta orduan. Hala, hori ere zein galdetu behar diot nik, donari hori bebai, horrela egin nuen. Bai, hori donari galdetuko diogu, baina ze nolako heldutasuna, ez da, Josune? Bai, igual gehiegi, baina bai, holan izan zen, eta gaina gogoratzen du sentsazio hori, ez nahi, baina benetan nahi izango dut, baina netzatzen nahiko arrotza, guztionzat bezala, txiki-txikitatik, derrepentian amaren zeatik, egonatik, eta benga, atera, eta, eta gero momentu baten izan dut, noa, eta holatxe. Eta jazta, ondo. Gero normal, oitu egiten zarelako, oitu arte, egin behar dira horrelako trampatxoak, ez? Eskoletan egiten dutena, gurasoak egoten direla gelan eta gero irten egiten direla, bilatu behar dira horrela, ez dakit, guk gorko kroketa horrelako trampatxo bada. Bai, estimulo txikiak. Gaur lehenengo eguna, eta oitzeko ordutik jontara, kroketa jan behar dugu. Bai, saria eta makillaren estrategia. Hori da. Seguro gure lankidiratik latzekin ere inoiz erabili duela, goxokiren bat, pixkate, ura erakusteko eta jarrerak idatzeko, eta, gure... Burua engainatu behar da. Joaten zarenean beste leku berri batera bizitzera, hori ere bada egokitzapena. Baita ere. Ohitu behar zara beste hiri batera, beste herri batera, egin behar diren lehenengo gauzetariko, gauzak izaten da, bilatu zure gustoko kafetegi bat inguruan, eta zure gustoko kafetegia daukazunean, sentituko zara, auzo hau zure auzo da. Bai, kafetegi baten bila jarriko nintzakela ni. Kister nola iduan nik, bakarrik komentatzeko, ez dakite denbora juntza egun jatza, baina zuk bilera badukazula iztere, gogoratu. Baukat, beste bilera atxo bat orain, ez da hain entretenigarria izango, baina, tira, botako izuet, hemen Gasteizen, jakingo zuen ez, gizarte etxe mordoa dauzkagu, eta bertan ikastaroak daudela. Eta horiek, bilakatu dira azken urtetan oso ospetsuak, eta orduan, zozketa bidez, zuk izena ematen duzu, eta ertzango dute, zenelako ikastaroak gauden. Eske, guztira daude 38.000 plaza, Hori da, 38.000 pertsonentzako ikastaroak 541 jarduera modalitate ezberdina daude. Squash, aquagym, yoga, tai chi, igeriketa mantenimendua, igeriketa estilos, argentinar paleta, arku tiroa, defentsa pertsonala, zer gehiago, kajoi flamenkoa, batzuk izateagatik, argazkilaritza, ilustrazioa, areto dantzak, afrikanoak, swing, gap, gluteos abdominales, eta, horiek daude, eta hori dana, izena eman behar da, irailaren hasiera baino lehen, jendeak eta nik, askotan ematitzugu, bat baino gehiago, eta gero zuzketa izanen da, eta holaxe, orduan, jadakazu, errutina hori eta egokitzapen hori, eta soaz pixkatere moldatzen, aizialdi hori, komilen artean, kulturala ere bai izan egitekeena, ez bakarrik kirol jarduerena, eta holaxe egin dut. Eta niri hori, bazi ikastaletatik bi tokatu zaizki. Biak uretan. Gure egokitzapen honetan, nola goizezariko garen, eta arratsaldeak libresiago izango ditugun, goiuri basi beharko dugu pentsatzen, aquagym, kajoi flamenkoa, hau Gasteizen gertatzen da, baina seguru zuen etxeetan inguruan ere, izango direla zereginak eta zerri helduak. Aizuenik, Peter Tosh entzun nahi nuen, gaurko egunez jaiozelako, baina iritzi aldaketa bat izan dut, hori entzuten ari gara horratzean, regea bezlari ondia, baina goiurik aipatu duenan leku berri batera mugitu eta auzoan kafetegi bat topatu eta burura etorri zeixe egituan Iker Laurobaren berri auzoan kantua. Maitea zaitut oso berria naiz auzoa. Josune Belez de Mendizabal ez da berria auzoa, baina bai bigarren kafean, gaur estreinekoa, gaur egokitzapena, asteazkenean berriro ikusiko dugu elkar, eta berriro ikusi eta entzungo dugu elkar. Josune, zoaz bilera hortara, eskerrik asko, eta esan dakoa, biegun barru berrez ere elkar ikusiko dugu, beraz egokitzapenean jarraituko dugu, ez dugu denbora gehiagirik, elkar faltan botatzeko, egon lasai. Bai, eskerrik asko, irukote, primeran egon naiz, eta, venga, asteazkenean gehiago. Vale, venga, iruelta, pero arte, agur. Aupadaka
metronomo bat, galeraz galera. Ara, eta hausara zurza da. Berri auzoan abestu zuenean, ez zenuten hain ezagun, baina urteak igaro dira. Orduan, Sarak 17 urtetxo izango zituen, Iker Laurobaren bakarkako ibilbideko. Lehenengo diskoan parte hartu zuen, zeru tolesgarria diskoan, eta eder jantzi zuen berria auzoan. Hautsa pixka bat aldatu zaio. 17 urte etxo, gaizte. Bai. Hau txaldatu egiten da. Pixka aldatu zaio. Bai, eta kantakera badu berea baina, bai. Oitu gaitu bere rhythm and blues estiloko ahots ilunago. Pixka beltzagoa, pixka melodiagoa, bai. Baina badauka Sarak gaitasun hori esango nuke, oso jende gutxik ezpezela, lortzen duela abeslari baten abestiari ahotsa gehitu, abeslari hori ikaragarri ondo errespetatzea, alegia ez du estaltzen, eta ikaragarri edertzen du. Badauka, bai, bakarkako ibilbide honetan, noski beste indar protagonismo eta zea bat badu, baina badaki oso ondo laguntzen eta ze polit. Berri auzoan kantu honekin egingo ditugu hurrengo 2 minutu eskaxak, eta segituan aurkeztuko dizuegu Itsasne Maizulazia dagoeneko gurekin da eserita bigarren kafearen laborategian. Dinamitaz lertu beste inorez zertzeko zudana zenbat zubi urik ez badato nire zapaten pletik batere zenbat zubi zeharkatuta giratuko zara bengoz nigana zenbat zubi hasi aurretik balin banagoia zurekin zuretan Arratsaldeko esan behar nuen, baina goizeko 11:23 minutu izango ditugu segituan zuzenean naiz irratian, pasako dira egokitzapen aste 2 gutxienez, nik arratsaldeko muletila hori galdu, eta goizeko, esateko. Biazetan lortuko dut June. Ez dakit, nik uste, agurtzen azun bakoitzean arratsaldean esango dizu dela, Bai. igual hortan geratuko da nire agurra. Aste 2 barru zinemaldian izango gara. Eta horrak aso ja, giro aldaketa, Donostian, berriz ere hartuko diogu neurri. Berroria egokitzera, beste toki batera. Zenbat denbora behar izaten zenuen, ikasle zinela urte aldatzen zenean, eta agendan 2003ko iraiak urtarriak 8 idatzi beharrean, 2002ko urtarriak 8 idatzen zenuela. Zenbat denbora behar izaten zenuen ondo idazteko? Enuen idazten 2003an. Nik agendaren hori ez dut oso barneratuta. Igual nire garaian ez Ez, eta zegoen. arbelan etzan idazten... Baina nik uste urte Edo azkerola azterketetan bai. Azterketetan data jarri bartzan bai edo bai. Bestela puntuak entzen zizkizuten. Bai, Aguri azterketetan ez. Aguri. Baina lan askotan entregatzerakoan eta... Data jarri behartzen. Eta hor beti izaten zenuen, ja 2004 da, eta ez 2003. Data eta ordua? Nini zizu jakin, pentsatzen Ordua azterketan nola jarriko dezu ordua. Baina ure hurrengo kantuaren izenburuak ordu bat iradokitzen du. Behar zuen... Lotura behar zuen. Eskerrik asko nire lotura zapuzteagatik. Barkatu. Ez dira 5 eta 21, baina alaxi zena du kantu honek, Untzak eta Julita Benegasek sortutakoa.
Bueno, askok herriko jai ezberdinak ezagutzen igaroko zenuten uda ziurrenik, bai txosnaik txosna eta erromeriatik erromeriara ziurrenik. Eta horietan askotan entzungo zenuten Tapia eta Leturiaren abesti bat bertan dioena festarik festa lan egin behar gauero. Festarik festa hor nabil ni egunero. Agian abesti horrek deskribatu dezake Ailaket taldearen uda, drogen arriskuak murriztearen alde lan egiten duen taldea da Ailaket, eta txosnaguneetan edota kaleetan edaten ari diren taldeen artean aurki ditzakegu kideak gomendioak ematen edo frogak egiten besteak beste. Artengo uda nolakoa izan den eta gazten artean zein den edo zer den kontsumitzen dena jakiteko, gaurkoan gure gana ekarri dugu Itxasne maiz Ulazia, Ailaketeko kidea. Egunon, Itxasne, ongi etorri. Egunon, ni esker, gonbidatagatik. Bueno, plazerra. Pixka bat lehenik eta behin galdetzeko nola joan da uda eta nola deskribatuko zenuke zure lanbidetik ikusita. Bueno, ekarritut bulegoko sondo antolatutako datuk horrapuntatuta. Eta egia da, onartu bardetena, oengoz dauzketen datuk diela gehiago uztai arte izango liakenak, abuztu hauendikan kontatzeke dago, baina, batez eudan, guk esan dezunez deotega bai kalen botilloietan edo bestela testin gunen, eta bastante jende topatu dugu, egia esan da, testinen karpan 2.215 pertsona etorri dira, eta analizigunen 276 pertsona, eta gero abuztuko gehitu beharko litzake. Eta gero, tiltzarren bastante jende gehiago, 5.911 pertsona hartatuk izan du dira. Eta gero, udan de baita urte guztien zehar martxan egotean bezala, ostiralore eukitze dugu Gasteizen aitez guna irikita, punto fijoa, eta bertan udan, goaingoz abuztu arte bintzat, 124 pertsona hartatu ditugu. Beraz, lan ez dutetako uda edo izan dezu ez da? Bai, udak beti izateia ez, azkenen festaz festa daude, herri pila bat egoteia hor bata bestean atzetikan festak, eta bai ongea hor jarduten saiatuz behintzat prebentzio lan bat, orokorren ez da informazio bat ematen, eta nola ez, momentun euki dezaketen froga bat, test bat egiten daukean sustantziri buruz. Pixka bat hasierara joan ez edo, bai, entzuleak ere kokatzearren, ea noiz sortu zen Ailaket, eta zer zerbitzu eskaintzen dituen taldeak? Ailaket elkarte bezala, ia zingen dituen justu 20 urte, egie da ja 80. hamarkada bukaeran ja, jendea bazala hor lagun talde bat eta ikuste zuela nola droga erabilera zeon, ez? Kalentzear behaieke bai eta ikuste zuela nola informazio falta handia zeon, etzekiela igual kale muitz ezana egitan esatei zuena dan, ez? Goza da ze saltzi zuen da bestea ea egie dan sustantzioi dan, ez? Eta orduan, ardura eta kontzientziazio hortetikan, ja 2000 eta bi izango zen, ez? Sortu zen ja elkarte bezala formalizatuta. Orduan gu baite dugu batez prebentzio lan bat izango litzakena, ikuste dugu drogan erabileran badaudela bai arriskuk baita gozamenak bai, ez? Bestela jendeak literalmente ez luke kontsumituko. Eta orduan bai saiatzea batez informazio objektibo bat ematen, sustantziai buruz, eraginei buruz, albokalte posiblei buruz, eta gero esan bezala, testina beha itea, hau da, testa itea sustantzia behana ikusteko ea, alde batetik esatei zuena beha dan, hau da, sustantzioi dan, bestetik ea mozketaik bauken, eta gero aukera hongo litzake baita laborategia bialtzeko sustantzian espezifikoki eunekotan jakiteko ze droga klase eukiditzazken gauza beha horrek, ez? Ze argi ustearren, zuen helburua ez da jendeak ez droga kontsumitzea batik bat, baizik eta kontsumitzen duten hori ere behintzat sanoki edo
arriskuak aurre ikusita egitea, ez? Jakin da behintzat, ez da? Jakin da. Hoi da, eske, azkenen gu ezke abitzen ez ezkotik, gure elkartea ez da hortetik abitzen, da elkartea beha bada erabiltzaile edo ez erabiltzaile ez osaturiko elkarte bat. Hortaz bai ikuste deu, egitan askotan punizioa baino, behintzat eztabaida bat sortzeak izarten, de egitan konsumok eta erabilera bat balin badago, nola aldeun prebentzio lan bat eta arriskuek nola aldian murriztu ez, jendea behintzat ikus dezala sustantzia batzuk ekar ditzazken kaltek, baina da baita behaien eraginak, ez? Askoten eraginak beak ez diteu ezautzen eta ezautzeiteu izten soltek, baina ez dakigu egita sustantzia bakoitzak ze nolako efektu egin dezaken bakoitzangan. Eta, jaietan aipatu bezala puntu fijo bat jartzen dezute bertan jendea gerturatu dadin eta botiloetan ere ariten zehazte. Nolakoak izaten dira harreman horiek jendearekin? Festetan jartzaion programak testin izten hau eta ezberdina da, ez? Orokorren gertuatzen jendea botiltzarrak edo dijoa, botillo egiten nahi dian jendeak orduan askotan, logikoki, bastante gaztetxo gona gertuatzea eta gaina gu gertuatzea, hortaz hartak eta harreman hori erabateko izatea, eta testinen bitartean behaiek etortzea zegu finko gaude, leku baten, furgoneta baten jarrita, eta behaiek etor daitezke, bai informazio eske, edo zuzenen analisi eske, edo material eske, edo dana dalakoa, gero materialak, arrisku murrizketako materialak bai emateitulako. Harremana, segun zer dudan, baita ez, hor gauzak asko aldatzea. Atxaldetan izatean botirtzaletan harremanak erabateko izan dituzke, baina gero kasu hortan alkola edo beste hainbat sustantzi juntatzeanen eta orduk aurrea iteuen bezainenia, erabiltzaiek baita kontsumo batzun menpe hon daitezke edo ez, eta hor, daukean tratua de baita ezberdina izan daiteke. Alare, normalen prestutasuna bai jasotze du egia esan da, eta harrera nahiko ona jendeakiko, ez? Ikuste guelako ez goaz dela igual punizio batetik, ez gehala ez polizik ez zeat, ez azkenengo jute gala informazioa eta material ematea eskaintzea nola baita. Saiatze gabintzat ematen ez hainbeste behaienak kentzen, por así decirlo. Baten bat egongo da, hala ere, ez kontsumitzaileak, baizik eta kontsumoaren oso aurka dagoen norbait zuek ikusi eta zuen jarrera ez punitibista hau ikusita, txalotzekoan, ere iritziz, baina egongo da norbait esaten duena, honek sustatu egiten du, kontsumoa edo normalizatu egiten du. Bai, guztiz. Eske gaina gauza dana da, guk ez kontsumitzean guztiz alde ite deula de baita, hau da, batez den norbeak erabakitzean alde ez, eta talde giron, talde presio handia gotean ez, bai saiatzega de baita nola baite, osoi errespetu hori eta sustatzen nola baite, bakoitzak ikus dezala ez, nola zeatu. Gero egia da, beti esateana ez, paraleloki aldeu esan, eskolatan, oso gutxi gertatzela, baina sexu harremanei buruzko informazioa honen kondoi bat emate balin behizut, ni sustatzen nahi nahizuk larrua jo dezazun, ez dakit ez, saiatzega esaten inbehar balin bazu, indezazula alik eta modu kontzientziatu nen, informatu nen, eta... Hori, gertatu zen, txio landian, Ixan orain ez, Twitter zalakoan ikusi nuen, guraso batzuk zenolako aserre harrapatu zuten euren anai arreba batekin, alegia. Gazte baten osaba izeba zenarekin, izeba zela, preservatibo batzuk oparitu zizkiorako, eman zizkiorako, haren hilobari, ez? Gogoratzen baduzu, akaso xehetasunen bat dantzan daukat. Kontua da, ikaragarezko rebote harrapatu zutela, ikaragarezko aserrea, horrela sentitzen zutelako, ez? Sustatzen edo bultzatzen ari zela sexu harremanetara pertsona hori. Eta ark azaltzen zuen, justu bazuk diozuna, ez? Egin behar duna egingo du, baina egin dezala segurtasunez, arduraz, jakitun zer ondori izan ditzaken sexu harreman preservatibo gabe batek, eta bar, eta, kriston aserrea, harremana utxita bezala. Gainera nerabeak bikote laguna zeukan, eta ezagit, bazen,
hitz egin beharko zerbait. Nez eta gurasoek iruditu zitzaien gurasoei oso desegokia. Horrelakoetan hobe da baimena eskatzea, bazpade. Baimena eskatzea behin, ez? Nik behin nahiari galdetu nien eizu, jobekin nauta hau, eta lasai, hitzein naizuna. Horren ja, batzutan gai batzuk atera dizkiet, eta baita arduratik, ez, sare sozialetan egiten diren konsumoak, eta baina, kontu haserrak ere zor daitezketa. Kontra esankorra da, ez duk esan dezuna, eske, gero dauzkeu bombardeaketak bai telebistan, sare sozialetan, seriek, beste gaiik ez da justu lan zen, seksua eta droga, orduan, ezin dugu jesin hortaz ez da. Eta, bete aipatzen da ere ez, alkohola droga bat dela, baina oso normalizatuta daukagula, eta niri behintzat askotan dirua behintzat parrandan ateratzeko hasieran gurasoek ematen zidaten. Noski neurtuta, zenbat eman, zenbat harko nukeen edan, eta agian, ez dago agian hainbesteko kontzientziazioa, agian, ez drogen aurka dauden aldetik edo, horiek askotan kontsumitzen dute alkohola asko, baina drogarik ez. Alkoholarekin ere egiten dezute lanketa. Bai, guk sustantzia guztekin. Guk adibidez kasu hortan, igual indezun diferentziazioa idea alkohola eta beste drogak eola, guk ez dugulako ezberdintasunik iteu gehiute deu, gauza diamezara hemen dago gizarte hontan, kasu hontan de legala edo ez legala, eta guri gustatzea guk gehiago hitzeitea de sustantziak sailkatzea dauzkean efektun arabera. Legalidadea hemendik beste herrialde guztita aldatu itea, hortaz ja ez dago nola baiteko objetibotasunik, ez, por así decirlo. Eta, gu baite dugu, batez botiltzarren esan bezala, eta gero eskolatan de baita formakuntzak, gaztelekutan, gaztetopalak, bauzke du baita beste imat programa, igual gaztetxo gontzako gehi horta daudela bideratuta, ze azkenen, zuk esan bezala, azkenen naturalizatuta dagoen zerbait da, eta oso ume-umetatik ikuste dagoen zerbait da. Eta euskal kulturan, edateana, janta edan, ez dakit beste zerbait itea, baina janta edan behintzat, izugarri, hortaz, Ikusten ditugu, ez? Zu taberna batera joan eta terrazan bertan guraso kuadria bat, ardokopa bat edaten eta umea alboan eserita, ez? Konturatu gabe oso txiki-txikiak garenetik ikusten dugu alkoholaren kontsumoa gure inguruan. Eta inkluso gure gurasok, edo, guk eta gure belaunaldiko asko baita igual txupetia sartuan ixen eta neharrezitzeko, ez dakit, bastante ohikok diaolako historiak eta anekdotak aldianak galdetu belaunaldi bat zarrago hiri, o bi, edo. Eta alkoholaz gain, aurtengo udan, ze droga edo izan da agian gehien kontsumitzen dena hemen Euskal Herrian? Egia dena da, guk analisik egiteula sustantzi batzunak eta horiek ekartzea izkiguela, baina aipatzea igual ze konsumitzean gehiena edo ez, bastante relatiboa, ze guk gauza ilegaletan, analisik gu gauza ilegalenak egiteu, ze gauza legalak dianak supuestamente prospektua dukea. Hau da, alegia benzodiazepinak, kiston konsumoa daula, baina ez da etortzen hori analizatzea, zeia badago analisi bat. Bai aztertu gizan dia guain arte edo punto fijan da, gehienetariko gizan dia MDMA, 1,31, anfetamina, kokaina, hatxixa eta marihuana de bai, bastante ohikok izateianak beti analizatzea iteunak, ez? Horrek ez du esan nahi, esan bezala, beste hainbat sustantzia ziteunak kontutan hartzen eta de baita kontsumoiek mantentzen diala. Tabakoa barne, kafea barne. Tuko zer den Onaino ekarri nauena Ez dut inoiz atzen duko nor zen Hain gerutzan ninduena Osta tozar baten xokoetan Denetatik ikusten Beti esaten dute behintzat gaur egun kontzientziak gehiago edo eduki beharko genukela horrelako gauzekiko, informazioa lortzeko edo erresago daukagulako. Baina ikusi ez dute kontzientziazio horretan aldaketaren bat azkeneko urteetan, badago kontzientzia gehiago drogekiko edo... Kontzientzia gehiago, kontzientzia zentzutari izango zen. Konsumoi buruz, ze sustantzia existitzeian, edo... Kontsumoarekiko batez ere.
uste. Eske, nik egia esaten nahi bazu, nik ikustena da, ez daula formazioik inoiztik. Ez dago ez eskolatan, ez da inoiz hitz egiten, orduan gero oso horrexea dela fokalizatzea, adibidez gazten kontsumotan, beti esatean zerbait da, gaztek diala desfasatunak edo ez dakizte, baina karo, ez dut ikusten lanketa bat da honik egiten gizarte mailan da gizarte alden bada honik egiten eztabaida bat honei aurre egiteko, orduan zait irutzen dezta nik aldeten nikoi elkarteko kide bezala hola erantzun. Eta zuek nabari dezute, agian niri gertatu zen zaidalako batez ere gazteagoa nintzenean, ikustea zuen furgoneta eta esatea ez horrean ez gerturatuko, ze aber jendeak zer pentsatuko, aber jendeak zer pentsatuko duen, eta beti daude paper pila bat eta panfletito pila bat, eta aurten gogoratzen naiz gerturatu nintzen lagun batekin, eta nintzen hitz egiten bertan norbaitekin, baina nik gogoan daukat, naiz gerturatuko horrea, ze pentsatuko du jendeak horrera gerturatzen balda naiz. Ze pentsatuko jendeak, derrepente informatzea gertuatzen ba naiz, ez? Osea, esan nahi dela zerbait daukunak gizarte mailan ona inbesteko estigma daola droga ilegalekiko edo sortzela hor espektro bat nolabait, eske seri eta dauden imagen guztikin erakuste dizuena, ez? Egiten inkluso iriste gela gu sinistarazte informatzea geizki daola. Eta nik uste hor daola akatsa handia, ez? Eta bai, hori gertatzen gu gude bai gertuatze garen, igual esatizuela, jo no me drogo, no seke, tal, igual esatizu, zigarro batekin eskun, kistonko batekin eskun, eta, karo, bai, gertatu egin da, gu beti esatet dugu, informazioa eukitzea, ez da hori sobran, geroztuk gauta dezakezu, eta, gaur egun dagoen gain dosiakin ez informazioa, igual filtro batzu jartza de baita ondo izango zen, ze, eske, bombardatuta gaude demoztin datukin, eta nik uste toi dala askotan zaiena. Hortaz, nik animatzen zaitxuet entzule guztiri gertuatzea, informatzea. Aipatu duzu estigma droga ilegalen inguruan, esango nuke droga legalen inguruko adikzioarekin ere, badagoela estigma hori. Alegia, alkoholismoa hitz egitea gure gizarteko hori da. Tabuen handinetakoa, ez? Bai, hartzealako kontsumoa berdin menpekotasuna, eta gero daun beti eskailera mito hoi, zazu zigarroik erre, o ez hasi igual porron kala bat erre, eta bukatuko zula, derrepente igual heroina pintxatzen, ez? Eta jendeak iteula salto eskailera bat, batek beste ekartza etxula, eta bastante komplejua da egitan hori ulertzeko, analisi soziologiko oso handien marko genuke, ez? Eta asko individualizatu baita persona bakoitzan kasun. Hortaz, bai, estigma ugari daukeu guke bai. Eta, nik pixkat bukatze aldera, aipatu duzu puntu fijoetan testak egiteko aukera dagoela, agian entzuleren bati interesatuko zaio eta pixkat jakiteko puntu horietara gerturatzerakoan zer jaso dezaketen, ze informazio dagoen, testak nolakoak izaten diren. Bai, guk Instagrametik edo jarraituzke hor normalen beti abixatze dugu ze festetan edo egongoen, ze zerbitzu eskeniz, eta gero ostiralero 7:00 10:00 Herreria kalean ailaketen Gasteizen dago aukera, punto fijon jun eta zure sustantzia uzteko eta analizatzeko. Analisiak eta daitezke 3 eratako gizatea momentukok, kasu honetan edo jasitxa edo marihuana ikusteko zer dauken, ze THC gehiago, gutxigo, tal, ze efektu indetazken eta gero materiala de bai, eta kimikotan gehiago ikusteko esate izuena dan, mozketa bat dauken, edo lehen osan bezala, laborategia bidaldu, eta bertan jakin dezagun, sustantzia hori sospetxagarria balimada ez zenugena espero inarez izulako edo zerbait, jakiteko benetan zer dauken. Eta gero, esan bezala informazioa, materiala arrisku murrizketakoa, izan filtrok, turulok, suero garbitzeko, preservatibok, lubrikantek, makina bat gauza hortaz gertuatu, eta jende atxeginakin elkarrezketa bat eukin nahi balin bazue, gonbidatu zaudetela denak, informazio doako eta anonimoa eukitzeko. Eta, entzule, esan berri bezala gerturatzeko lasai, tabuak hautsi daitezkela eta ez izateko beldurrek zer pentsatuko dutenaren inguruan, eta itxasne mila esker realitatea hau honek hartzagatik, eta, festetan ikusiko gara ziurrenik. Eskerrik asko. Zueri.
15 minutu eguerdiko 12etara iristeko, oraindik ere badaukagu zer kontatu, baina azken orduko bat iritsi da gure redakziora eta ezinbestean zuekin elkarbanatu beharrekoa. Lotzen ditu, kolpetik pornoaren industria, Espainiar Star Sistema eta Euskara. Dezo, Juri? Alaxe da, bai, bida. Euskarazko Wikipediak 420.000 artikuluren muga gainditu berri du. 420.000 artikulu asko dira, denetarik dago Wikipedian, Euskarazko Wikipedian, beraz, esan bezala, denetarik topa dezakezue. Artikuluak askotan Twitterren edo Ixan, gaur horrekin gabiltza, atzera eta aurrera, Ixan jartzen dituzte, eguneko artikulu gomendioak bezala, edo eguneko efemerideak, adibidez, atzo, igandea, jarri zuten. Gaur, 100 urte, Simon Bolivar izendatu zuten Peruko presidente. Ara. Iraiak 10 hartzen duzu, eta egunean, ze gertatu zen iraiaren 10ean, efemerideetan, historian zehar ze gertatu da, Euskarazko Wikipediari iruditu zitzaion garrantzitsuena zela, Simon Bolivar Peruko presidente izendatu zutela. Gaur, iraiak 11 aipatu dugu, esan nahi ez betetako egun bat izaten dela, Euskarazko Wikipediaren Twitter arduradunak erabaki du efemerideen artean garrantzitsuena ez dela La Monedan gertatutakoa, ez dela New Yorkeko dorre bikiekin gertatutakoa, edo Arluxet jauna jaio izana. Baizik eta entzuna di, gaurko egunez, 1984an, jaio zela Ángel Muñoz García. Ángel Muñoz García. Bai, Ciudad Realen jaio zen. Agian izan horrekin ez duzu ezagutuko, baina hala dio behintzat Euskal Wikipediak, ezagunagoa da bere izen artistikoarengatik. Jordi el Niño Polla. Eta hauxe da, iraiaren 11 batean, Euskarazko Wikipediaren Twitter arduradunak, nabarmentzeko erabaki duen artikulua. Eta gauza, esango dizuet, hausnarketa asko ekarlitzake honek. Akaso lehenengoa, zergatik, erredakziontan gauden 5 pertsonak ezagutzen dugun Jordi el Niño Polla. Ángel Muñoz García, barkatu. Ángel Muñoz García. Jordi el Niño Polla, bai ezagutzen ez duenarentzat, Jordi aktore pornografiko espainiarra da. YouTubeen ere eduki sortzaile gisa aritzen da, bere kanal propioa dauka, eta, eta 30 urte betetzera doa. Ez, 29 egin ditu gaur. Egin ditu, 30 bidean. Datorren urte bete falta zaio, giza joai. Zurire, bai. Zure urteko alda, bai? Bai. Adinkideak gara. Adinkideak zarete. Tira, hori gaurko berri ezin aipatu gabe utzi behar genuen hori, baina gauza serio egoetan edo unkigarri egoetan ere murgildu behar dugu eta hortarako ondarroara bidean jarriko gara. Hemen egunon esatera etorri da Jon Liz, Mai Gorostiagak ere agurtu gaitu, hemen txatean Aitor Zorzanok, noizbait pasako naiz lasai ekarri saxofoia. Akaso astearte batean Maialen Tellabide pianoa jarriko dugu eta egingo duzu zerbaitola ederra. Azken txampan gara bai Jon Liz, baina agurtu behar dugu, atzo amaitu zen traineruen estropaden denboraldian, olabait esateko, eta Kontxako banderan garaileak, garaile ez direnak eta bestelakoak, ez? Gipuzkoako ligari do baten bati falta zaio oraindik? Playoffa jokatu behar dute. Playoffa dago jokatzeko egia da. Ibaika, Kaikuk eta Zumaiak. Eta eskola beligari azken jardunaldia faltago zaio. Oraindik. Baten bati gehatzen zaio parranda gabeko astebururen bat. Atzo ospakizunak garaile sortatu ziren herri edo hirietan, ospakizunak denboraldiari, horrelako egunetan ere eman bartzaiolako, badakitein bat herritan irabazi ala ez irabazi ibili zirela ospatzen eta festagiroan, eta ez dakit ondarrun festagiroa izan zen, baina gaur alako ahozapore gazigozoa behar duena gure hurrengo gonbidatua da. Entzuten ari zareten kantu honetan, nahi xantaldean, gitarra jotzen zuen berak, baina urte askotan 2001 azkeroztik ondarruko traineruaren patroi lanetan ezagutu eta ikusi izan dugu. Inigo Larrinaga, egunon, arratsaldean esan behar nizun, egunon eta ongitorri bigarren kafera.
Egunon, eskerrik asko gomiratzearen. Aizu, oker nabil, demoraldia ez da oraindik bukatu, baina atzo kontxari agur esaten bazen biltzaten batzuk. Tartean Nadeta Agirre Orioko patroia ere, agurtzen ikusi genuen kontxatik malko artean, eta baita zuzeu ere, ez dakit malkotan, baina pentsatzen dut emozio festa ere biziko zenuela, ez azken egun hauetan. Bai, ni egiz izan pertsona, hotza edo barrutik erutzen dudana, baina oso emozio handiko estropada bat izan zen, orokorren temporada hauzu eta batez bat toko egune. Aizu, agur esatea ez erresa izaten, 2001 azkeroztik aritu zara bertan, nolabait, Antiguako amak badarama, ez? Inigo Larrinagaren hotxa, ez dakit, itxura eta aginte hori arraun luzean eta hori aldatzea ere, ez da erresa izango zuretzat eta ez da ondarrutar guztientzat edo ondarrokontziaren zale guztientzat, ez? Bada etapa aldaketa bat eta pentsatzen dut horren jaberi ari zaretela izaten, pixkanaka ez, aste hauetan guztietan. Bai, askanin, ez ez modun, ez da, urte asko diz, bai, herrixan da, bai neutzako, eurantzako, aldaketa bat izango da, raro da igual, ez ikusti datorren urtein ni hor, baina, gitxiki asumiu birzan aldaketa bat, eta, oso pozik enjako ibilbideak. Aizu, 26 bat urte badira, klubera iritsi zinela, badu arraunak, asko gure izakeratik, euskal izakeratik, badu asko herri txiki batek itsasoarekin duen loturatik eta lotura hortatik, ez? Sortu dira belaunaldien arteko, katebegien arteko lotura horiek ere, ez? Azkenean zuk agur esango duzu, jakingo du etorkizunean, ez? Klubari lotuta jarraituko duzun ala ez, baina ume edo gaztetxo izan da iritsi zinen bertara eta gaur egun ere ume eta gaztetxo askok nahi dute izan, Inigo Larrinaga, nahi dute izan arraunlari. Hor bada, ez? Herri batean itsasoarekin lotura horretan zerbait ederra, ez? Tostartean gertatzen dena. Bai, nik uste hau herrixe oso futbolarixe dela, baina oso anaundatzen dut, bai. Eta bai degixe kalin zaletuk eta arraunlari izan hartin neotenan hartu emona edo hori harremana oso estude eta oso berezixera, eta horrek eragin handi xauk ez da, adibide modune baten ondarruko eskolan egon ditxan biharrin, eta ume guztik atzetik, eta oso egoera berezixe, eta oso egoera politxe. Adina askoko jenti, eta bai gaztik, bai nauzixak, kaletik zuz, eta danada arraune gora, arraune bera, eta bai, lotura oso ondixe da. Aizu, galdetu gabe utziko nuela esan dut, baina galdera egiten ari nintzala ere, entzun dut zerbait esaten zen biltzala, ez dakit loturarik izango den urrengo urteetan klubarekin, badakit familiari ere atentzioa jarri nahi eta itatasunaz ere gozatu nahi duzula, beraz, akaso arnaz pixka bat hartzeko garaia da, edo erabat implikatuta egon gabe ongo zara lotuta klubarekin? A ber, nik uste dala galdera bat, ez dakarren erantzunik ez da. Azkanin nik nire bizitxi arraunik baikezote ulertzen. Orduan, zuzenin ez naz egon ondarroko traineruko patroin modun, baina espana kanpun da menbana eta edo zer gauza bir badau arraun elkartik ni horregonaz. Eta igual negune olako descenso bat enbibada edo zetan lagundu bibada, edo, beti da lana, eta orduan ni horrengonaz, edo zetako. Txikiak dagoeneko badarama, ondarroko kamiseta jantzita, estropadatara inigo? Bai. Aizu, bada beste zerbait, uste dut osazpimarrarri izan dela urte hauetan guztietan, guke aipatzen dugu ez, arrauna, banku fijoko arraun hori, ez, traineru arrauna gure kostetan bizi dugun horrek, baduela gure izakerarekin, gure herriarekin, alako lotura estua eta baita gure hizkuntzarekin, baina traineru bat euskera zentzun badugu azken urte hauetan, edo traineru batzuk entzun baditu euskaraz, horien artean oso nabarmentzekoa da ondarroko ontziak erakutsi duena, eta hori neurri handi batean zure ardura ere bada, akaso, herrian bertan ere bestela ezintzuelako izan, baina aginduak, traineru barruko komunikazio hori guztia telebistaz edo irratiz jarraitzen dugunontzako, euskera zentzutea, bada gauza ederra, eta hor ere egin duzu ez, lan bat eta utzi duzu hazi bat, ez inigo? Bai, nik da beti pendiente dakaten gauza bat, nik uste kostakuk gazenak, gaz kostakuk, baina herri txikixak ez duguna fitxak eta hundixak etxen, herriko jentiaz gabizenak, azkarin oitxute gaz
danok euskeraz eitxe. Gero ze pasaten da, gure moduko trainerutan azkanen jende batek laga beste bat etorri, beti ez da, Orioko tostakide bat, Zumaiko tostakide bat. Gero dakagun euskal kixakin, batzutan, gatxera alkarrulertze bai ez gazenin ezautzen. Askotan bai dakagu arazo bat igual erdera joten duela ulertzeko, baina bai de guk nahi duena, guk landu duena bentsatu alegin jugaz euskeraz. Danok euskaldunak, albara euskeraz, gallegon bat eukidu aurreko urtin, eta berai erderaz da gero euskeraz be egizera zaiatzen dizela ikasten. Orduan hor bada lan bat, eta nik uste gure moduko taldik, hori de balburo modu dakaguena, ez da. Herrisa eloturi dauke, oitxutegaz, gure euskeri, gure hizkuntzi euskeri de, askotan erderaz txarto itxen dugu, ez teki hau ez. Eta, bai zaiatzen gaz, aldan neurrixan, euskeraz etxen alik eta gixen. Itxasotik nabigatzen duzu naufragoen olekin, jositako ontzian izurde urdinen doinuek, kantu hau dakarte ta izarren begi guztiek zure ganan aramate. Onartu behar dizuet urte asko igaro nituela estropada Inigo Larrinaga entzuten, edo ikusten, entzun berak entzuten ninduen ni, baina hori baino askoz lehenago ezagutu nuen musikari bezala, naixan taldearekin. Ez da egit, Inigo, aitatasunak eta arrauna justen dizun, azken aldian gitarra hori afinatzeko aukerarik edo erdoi hartzen da bilen sokatartean. Ez, ongo egunetan komentatu gaina, behatu, larun batin anaixi ezkonduzan, eta ez komentatzen aurrezko joteko eta hori gitarrakin. Ezan, gitarra, nina espadaka denpora gitarra joteko bez. Azkanin, hartu neban gitarra aspaldiko parte, eta, azte bete biliginen hor aurrezko ensaiatzen da jotzen eta, alegin zen gaz tarte bat aten, baina oso denpora itxi da. Otamendik aurrea espero, horre hautze hartzen da gitarri kanpo bat eta bizkat umiaz bala jugazteko eta kanta bat zugot, abestu, da ia euskal musika bizkat etortzen dan, ze gaur egun musika torrena kanpotik eta ikusitxe, bizkate gure jatorriz eta bueldatu gingen. Ondo da, Inigo Larrinaga bazken minutuak ditugu eta segituan agurtu behar zaitugu, baina tira, denboraldi honen amaiera behar bezala goza dezazula, ziur etxean ere, izango dela, ez? Festarako denboraldia amaitzeko hainbat aitzaki eta nolabait hor ere izango duzula agur esateko aukera, naiz eta gardi geratu zaigun, behar denerako edo nahi duzunerako, kantonek dion bezala klubak izango zaitulo hor alboan, eta politia izango da zuere arraunaren munduan gertutik jarraitzen eta ikusten jarraitu alizatea. Inigo Larrinaga besarka da ondi bat, eutxi goiari eta kudeatu, albezela datozen emozio hauek, ze zalantzari gabe, etorreko dira, alako une gora beratxuak eta pena eta bestelakoa, eta oie ere aurre egin barko zaie. Bai, eskerrik asko zui gombidatzea arren, zer datorren, gitxike, familiki laguntziaz, engo dugu aurra. Besarka destu bat ondarruraino, Inigo, zaindu. Beste bat, zuentzat. Adio. Eta gure agur esan beharrean gara, nahi duzuenerako, hementsi izango gara, baina bihar goizeko 10:00 12:00. Lehenago ez zaitezte gugana etorri, ze naiz eta goizean goize esnatzen garen, zuekin saio egiteko, tira, askoz lehenago ere. 10:00 12:00, hementsi izango gara zuekin naiz irratian bigarren kafean June Romate Tibarguren. Egunon? Atxaldean. Datorren astelera arte. Agur. Goiuri ez izarandia? Bihar arte. Barkatu, Bai, pixkat. Ez, polikia zan bihar arte, ze ondo bihar elkarri ikusiko dugula berriro. Eizu eta, entzuleak badaki bihar ze izango dugun? Bihar kafea. Kafea. Bihar Xabi Tolosa dator, aurrez aurre. Gure kolaboratzaile madrildarra, ez da madrildarra, Euskal Herrian dabil, eta bisitan etorriko zaigu. Maialen Tellabide dator, pianoa jotzeko ardura hartuta. Ez da gira Aitor Zorzano biharko etorriko zaigun, baina tira, gonbiapena ere bota diogu. Zinegotzi, venga. Horra, zinegotzien festari pakea eman barko diogu bestela, eta Julen Goikoetxea dator, ez diogu kontatu
zerri buruz hitz egingo digun, guk poliki-poliki sekzio berriak ere erakutsiko dizkizuegu, ea kafe makina martxan jartzen dugun horrelako batean. Bueno, gauza asko zuekin elkar banatzeko, eta esandakoa bihar goizeko 10:00 12:00 hemen izango garela zuekin. Naiz irratian ondo izan eta bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.